Muebles decoración Andrés Díaz. Zure altzari denda Gasteizen. Printze zoriontsua, 7. kapitulua. Negu hotza etorri zen, enara gaixoa printzea bakarrik ez usteko bizirauten saiatzen ari zen arren, oso ahul zegoen ordurako, eta jakitun zen egoera horretan bizirautea ez zela erraza izango. Printzearen gara hurbildu zen agur esateko eta musu bat eman zion unean, zarata bat entzun zuen estatuaren barruan. Printze zoriontsuaren berunezko bihotza bitan zatitu izan balitz bezala. Biharamunean, alkatea eta zinegotziak estatuaren ondotik igaro ziren, eta harriduraz begiratu zioten. Zer itxusi dagoen printze zoriontsua? Txerrikume bat dirudi hau nazka. Txori hil bat ere badu oinetan, esan zuen alkateak. Egun horretan bertan, printze zoriontsuaren estatua kendu eta utzea erabaki zuten alkatearen estatua bat jartzeko.